Bosgarren atal horretan oinarrizko kontzeptua lantzen ditugu. Barne produktu gordina, gazteleraz entzuten baduzu Produktu Interior Bruto. Produktu Interior Bruto, barne produktu gordina, adierazle hori oso adierazle importantea da ekonomiari begira. Urte batean, estatu batean, gehitzen dira zera ondasun eta zerbitzu guztia, lehenengo bigarren sektor eta hirugarren sektorean. Gehiketa hori izango da barne produktu gordina. Mapa horretan ikusten duzuen bezala, zera hori gero eta beratzagoa bada, gero eta zera ilunagoa agertuko da. Ikusten duzuenez Afrikako herrialde askotan, horitzarrez, hori kolore oso lokulak dira, ekonomia oso eskasa delako. Datu horretan ez da sartzen ekonomia beltza, edo eskutuko ekonomia. Eskutuko ekonomia horretan, segurazki entzun da daukazue, entzun duzue ekonomia beltza, hori igual gertatu zaizue, etxean edo mazoa zerbait erostera eta esaten dizute koniba o siniba, hori da, siniba esaten baduzu, hori litzateke eskutuko ekonomia. Produktu horri, ondasun horri edo zerbitzu horri dagokion beza, dagoen zerga ez doa estatura, ez du kontatzen, hori eskutuan gelditzen da, beltza litzateke. Horren atzean askotan dagoena da bebaizera hori negozio nahiko korapilatxoak, eta horren ondorioa, korapilatxoa esaten dizu dela, drogak edo horrelako gauzak erdik dira, zera ez direla legala, ondorioak larriak dira. Ondorio larriak dira, zera hori dentistaren gana baldin bagoaz eta zera hori ordaintzen badugu beltzea, zera beza hori ez doa azkenean, zerga hori ez doa, zera hori gure estatua behar dituen hainbat gauzetarako. La renta per cápita, zera latinez dagoen hori, renta per cápita konzeptu hori litzateke barne produktu gordina zati herrialde horietan dauden pertsona. Urte batean, orduan adierazle horriek nolabait da bataz besteko eta gerta daiteke zera pertsona beratz batzuk horren gainetik doazela eta pertsona asko horren azpitidoa, da nolabait zera hori erreferentzia da baino ez. Hemen zera hori tabla horretan ikusten duzu zera hori Espainiako bataz bestekoa non legoke eta zera Euskal Herria, Madrid, Navarra, badaukate bataz bestekoa baino altuagoa. Baina referentzia bat baino ez. Referentzia importantea bada ere, gerta daiteke lehen esan dizu gana pertsona batzuk horren gainean eta beste batzuk zera. Norberaren ekonomiaren arabera. Eta errenta pertsonala osoria da zera benetan herritar batek, benetan kobratzen edo jasotzen duena, Hortik enduta, seguritate sozialari, hilabetero, kentzen digutena, Orduan zergak ordenuta gero, falta dena hori litzateke.